Gazteak taldearen baitan daudelako. Taldeak egingo dauz 19, guk 16 egin dugu. Aurten 19, 16 egin dugu batera. Zer esan duzu, zuen harremanak 16 urte dituela? Bai. Baina, bera, piti ez zegoen taldearen hasiera? Bai, baina ez ginen liatu 2000 garran urtera arte. Holandia gauzak. Gusten zan, bazetorrela harremana aurreko urteetan, edo zuen artean? Ez dut uste. Besteak ez ziren entera, basike. Beste biak. Asier eta? Eta Ruben. Ez ziak enteratu? Ez hasiera baten ez. Eta gu izildu ginen, por si acaso. Zimaz. Zergatik izintu zineten? Ez dakit. Hasieran be guk asimilatu behar gendun, ez? Azkenean, hasieran planteatzen duzu gauza asko. Gu taldeakin superposi, egon ginen, darduan zan planteatzea, liatzen bagara eta espadoa ondo, zer taldea itxi beharko dugu. Hasiera horretan gauza asko planteatzen genituen. Da gero, sin más. Eta zer pentsatuko dute beste biek baita ere, ez? Alegia, taldea batean bilakatzen da Aiora, Piti, senar emazteak, eta besteak koinatuak. Hori da. Ez baina, funtzionatu da, problema barik. Gizonek gauza dira matrimonio bat moduan, baina lauren artean. Tiratzen dauan soka bat da. Asko tiratzen badugu alde ezberdinetara apurtu egiten da. Hartzen badugu erabaki bat adibidez. Hemetik aurrera kanpoan ingo ditugu ez dakiz zenbat kontzertu, jarraian, eta zer. Bargi dago soka apurtu ingo zala, ze familia batzuk daude beste kaldetik ere tiraka eta behar izan batzuekin, ez? Orduan hori dana kontutan izan behar da, eta nik uste horregaitik mantendu garela, ez? Azkenean, saiatu garelako danon erritmoa bardina izaten. Eta horren esatu duzu Pitik ez dituela ulertuko lituzkela noski zuk idatzitako hitzak, baina eskat paso egiten duela. Irakurtzen dauz, eta zeni beti nabil behitu zer idatzi duten, ez dakit zer, baina oso ondo. Eta berari buruz idazten duzu? Klaro, baietz. Askotan. Osan bat, Nik usteot, egin eban lehenengokoa besterik ez naiz. Baina, negu baian data adibidez bai. Bai? Klaro. Zagatik? Ez dutxu kontatuko, bestela kontatuko eta bestian zer kontatzen dudan. Krisian zondeten? Ez. Azken iretxako horrez dago krisialdirik. Abesti horretan. Kontrakoa dago, noski bai. Segiten ari zara, datorren ari, ez da? Benetan, oso simplea naz, ez dago misterio handirik. Horregaitik da tristea eta horregaitik ez da kontatzen.